ongi atera du hori ere. Eun pilota gara tanto honetan. Ai ama, segi salarru. Zein da hau guztian harremana, Xabier Euskitze, hortzetako osasuna eta bakarrizketa. Eta onena, hemen indakoa, sabeldantza. Oantxe jaingo zu zein dan harremana. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Maria Blanco, ongi etorri. Zer moduz? Kaixo, ondo. Berriz hemen. Berriro, nere txanda, aiau da. Sabeldantza, Euskitze, hortzetako osasuna, bakarrizketa. Kontau jendia, a ber, zer harreman dakaen? Ba, ni. Ta han naiz, gogik ez dakatelako, bestela amatasunare sartuko deu. Etorrikoa eunen baten, etorrikoa. Bueno, etortze ba, ez dakit. Etortzeko bilin ber, da, ez pentsa. Ez? Ez da, que nola gatu nahi zen. Bueno, Maria, kontau, guantxe, zerrekin zaude esku artean, zerrekin ez zaude? Guantxe, gauzaskokin hau beti nago gauzaskokin, baina bai bakarrizketak, limbo hueltan dala, Pumpaires proiektu berri batekin, oso zoriontsuta oso pozik. Ambulatoioan etoppe segitze, eta ambulatoiotan, zein ambulatoiotan ikusiko jazu, hondikan zautzen, behazen. Eta Pumpaire bigarrengo denboraldiak inaziko zate? Limbokin aziko geha bigarren, bai, ezke gauzazko konta izkizut, normala. Limbo aziko geha bigarren denboraldiakin, eta... Baixe, ja martxan. Olako nasketak azu, behitu nik zenbat osai edazkaten, guantxe mareatuko izunik bai, zein behar deun. Eundoko, behitu, limoi tiramisu ingo dugu. Kafei gabe, baina limoi pixkatekin. Ikusiko zu zerrez eta zenba gauza dazkaun gaur kontatzeko. Bueno, lagunak eta Maria, garatuko izuet pausuz pausu, hemen aurrian dazkaun osagai habe guztiakin zein bihar deun. Eta esan deun bezala, limoi tiramisu egingo deu, eta hemen lehendabizi prestatuko duna bizkotxua. Bueno, errez. Bizkotxo normal bat, hoi da, arrautzak arrotuko ditugu, azukriakin, behin pixkat arrotuta daunian jogurra sartuko jau, nolitua, irina eta legamia. Bertan sartu eta laberatuko dugu. Behin laberatzen deunian, hemen dazkat, mosteko, bat, txikila moztuko dugu, azpin sarteko, zatik hor edalontzi batzu azkau eta hortxe prestatuko dugu gero. Eta gero, beste bat moztuko dugu, haundillo gainen jartzeko. Bi edalontzia prestatzeko. Eta hau, pixka mozkortzeko, mozko normalia makizue, bat iramisuai, botate zaiola kafia, jarabia, eta amareto hola pixka mozkortzeko. Izango da, bai. Gaurkoan ningo deuna da mozkortu, baino, hemen dakau jarabe prestatzeko, azukria ura, hemen dakau limoia birrindura botako joula, limoizukua eta hemen limontxelua. Dena berotuko dugu eta bukaeran limontxelua botako jau. Eta hori erabiliko dugu bizkotxo holak xamurra eta goxua gelditzeko. Gero, hemen dazkaun osagai hauekin prestatuko dugu limoi krema. Eta limoi krema iteko ingoitugu hemen dikan arrautzak hartu, bigorringo, azukre eta harto irinakin naztuko dugu. Masatxo bat ingo dugu. Eta beste alde, berotuko dugu, hemen dauden osagaiak. Da krema pastelera bat iteko antzeko, baino limoiana. Nik azukre gehiagin ikusten, Gero hori txantxarra eta... Pixka gana, hemen postre handila ateako, Sortzio amarrentzako ateako zan. Bale. Orduan, hemen, dakaun nasketa, inbiar deuna da, bol baten jarri, eta hemen, limoian birrindura berrize, engurina eta ura berotu. Behotzeanian, iten dugu, bestiak inaztu, berriro zuta gota, eta irekin baino lehenuo, loditzen danean atea. Eta manga baten sartuko dugu, gero edalontzian dotore jartzeko. Eta hemen ingo dugu, mascarpone krema limoiduna ere bai. Eta hemen dakau, mascarponia, limoian birrindura berrize, eta hemen, esne gaina eta azukria. Hau izangoa mus bat bezala. Esne gaina, azukrekin pixkat arrotu, eta beste alde hau elkartu. Eta gero, naztuko ditugu eta beste manga baten jarriko dugu. Orduan izango da, bizkotxua. Gero, mozkortu. Gero,
krema limoiana, mascarponiana, beste bizkotxua eta berriro berdina. Eta bukatzeko, zu gauzasko dituzun izaizun minimariatuko itxu duen, bai. Eta gero gainin jarriko jau menta eta limoian birrindura berrize. Wow. Ados, Wow. limoi salia izango zea. Bai, gin toniketan aio ez limoia, Bai. baina olare balito. Kasizla, guain ezin da. Galdu Eguardinez, naize. hoi gaueako da. Galdu intzea. Baina, azte jaz berriz ez dakitzen behar duen ja. Zoze Bueno, mozkortu jungo behar gea dela txerriki txarraka, bale? Txerriki txarraka. Eta jungo zea, adibidez, hemendikan, Ah, ze ondo. arrautza boteko dituzu. Eta hemendikan, bi gorringo zuringotetikan banatzen badakizu. Bai. Bai, oso ondo. Ezkatan azazkala pixka luziak, bueno, bale, igual, venga. Moldatuko zea. Da hauek noa botako ditut. Lau arrautza gonea. Bale, venga. Bi gorringo, Venga. eta zuringuak hemen ontzitzu baten lagako ditugu. Bale, Bale? bale, gorringuak ontzi horta. Hemen lau arrautza osuak, Bai. eta hemen gorringuak bi, eta hemen zuringuak. Bale, venga, Bale? kapasa Eta horrek ikusten gero naztuko jau. Pizkanaka jungo naiz, Eske... Azukre eta irina. Ez zi Eta gustatzen. ningotena bizkotxo mantzan jarri, bale? Bale, bai, zuke zeo zein dan ere ez Hombre. Bueno, kontatu. Ai. Esan duna, pumpairez. Hemen euskitzez hartu dugu barruan, ze pumpaire euskitzen hitza da, ezta? A ber, claro. Motibolea, zer da hoi? Egia esatia nahi zu, ondik anitzeit, claro. Milializ esplikatu dira, bai. Azkenian pelotan erderaka da asko erabiltzeia, Bai. eta kontua da, bueno, euskitzek pumpairez erabiltzeu, pelota Bai. partiduta. Josu, eske gaine esku batekin naizea oso ondo, eske bez, antzematea, ze oso bakizu. Bueno, zu zabela moitzezun bezala moitzetan Bai. dago nik errakat. Ostra, oain dator zaila. Bueno, kontua da, pumpairez, Bai. hitza, euskitzek erabiltzeu baina. Zuringonea, Vale, ai. Vale. Ostras, Oso ondo. ostras. Oso ondo. Kontrol. Kontua da, abitxu, kontua da, pumpairezen ordez motibolea erderaka da utxian erabiltzezala, orduan, behin euskitzei, euskitzez arotzen zeon baten, zestuara bat juntzitzaio, nola ez, beti zestuara gaude alde guztitan, Bai. eta euskitzei, hori, esan zion, erdekirak motibolea erderaka danez, zeatik anestan pumpairez erabiltzen. Bai. Euskitzek esan zuna, politia. Eta orduan, ostra, bai, txuringu honea eta Ondo gorringu honea, izan, bai, ondo ondo izan. naiz. Eta hori, eta horrekoan podcastean, ze pumpairez podcasta da, eta euskitze gonbidatu genuen, Bai. eta, eske, zestu Eta hoxe argitu zizun, orduan etzara bere hitza, zestuar baten hitza. Bai, bueno, ni hori banekien, hori alkatiak esan zin, ze pumpairez ikuskizuna zestuan ja, bueno, bain indeu, ontxe inberri Bai. dakau. Eta, ikaragarria, zan ez uzatia. Osa, da podcasta, baina ikuskizuna eta nahi deun dana daka izatia. Ze, hoxe, nahi deun dana Bueno, iteu. eta kontau, pumpairez podcastian, ze topatuko dugu? Nola dijoa, zertaz A dijoa, ber. zintzu topatuko ditugu bertan? Pumpairez podcastian. Ze berez hasi ginen ikuskizun bezala. Osa, herri juten eta late night bat bezala. Ja, zekendu nahi. Bai, Late garbitu, night- garbitu. Bai, eske ja, dain nintzen zehatzen. Pumpairez hasi da sortu zen ikuskizun bezala. Ni aurkezten, Xabin Fernandez pixkataziran monologotxo batekin berotzen, eskabideneako musikaria musika zuzenian dakau. Jope. Ze gauzazko ditugu. Osea, eske dana dakau. Eta gero Antonio Iriarte eskabideanekoa baita iteu, pertsona daia, sketch moduko bat. Eta hori, oain, azira baita, podcastea, pixkat, formatu hori indeu podcast bihurtu baita. Eta YouTubeen dakazuen, entzungai, ikusgai nahi dezuena. Eta adibidez. suposatza humore, dana da hemen humoria. Pasara kasu, gonbidatuak, hor, Bai, hori da, Euskitze gonbidatuak. juntan, zein gehiago da bertan. Anagoitia, Iker, beste bagoen influencerra modan daude, eta gure modan parte izan berko dugu. Ondo. Iker, Janire onda, oza, gutxi grabau ditugu. Eta egon zan baita Inigo, hori moda naditua, barazkia saltzeitula. Hemen egon zan gurekin, ino garamuru nire ateaz iskin bai koloriak, bai. Zera, eta mundiala. gize txapelak infunitzala eta bestia eta hua, zera, Eske. alfombra, Bai. gorrila, laranja, oztak itoetako batea. Mundiala. Ai, ama. Hau, naztu inberko nuke Orduan eharki pasate zuen bertan, A ezta? ber, nek egia esan oso ondo pasatzen, zen nahi deun nahi Bota arrautzak horrea, organikoa, eta hoi naztu behar dezu, azukre eta hemen. Hau, azukre hau, dana, berez, gutxillore, a ber, hazin berdu pixka... A ber, egila esan azukria beti gozogileak errezetak egite digunean jende aurrian, irutze zaizuen mordoa dala. Hazigea. Baina gute zatenian pastel bate ostea, o Coca-Cola bate atezunean, edo galleta gatitu zuenian, kolakau egin etxaten, teatzen zenbat azukre gaten izaten. Baino- Hemen da enteatzeko, zenbat jate zuen. Baino Ez dala zain- inbeste janber jakiteko. Bueno. Ja, Nahi kasoin, gu beti nahi kasoinak, bestela, hau, ez da, relazio hau. Zu bota horrea Bota, dana. Ta hure Eta bai. naztu behar dezu hori, Betzei gustatzen, bakizu etzeitela bate gustatzen zukaldia eta... ez? Ez.
Horreati dakan mutil bat kozinero ona dana, eta Zurtia kasu, ez ibiltzeko. Hala behar Baitzi du. gustatzen, Bengo hain aztu ingoet. Eta azukrien asiati izatezu, bakit, Azukrien izatet, Hauko- bai, higienista buko dental naiz, Bai. gozazko naiz. egia esan txintxarra asko sortzitu ez da? Txontxar, bai bat, azaitu inberda hori, metxe, azukra asko jate deu, gozu, ni oso gozo zalia naiz, zan berra dakat, hau gero, behin da gero guztua jangoet, baina pixka azaitu inberda. Zarutzeko ambulatoioan, ikusiko jazurrena, eo ez dakit, eo zein tokitan. Hau lan aztea, no lan aztea? Oso ondo aizea. Hola, ez dakit. Bai, oso Fundamentu, ondo. bale, ondo, Nazu venga, bezala, da, hemen nazu nengo bezala. jo. Eman egur da. Ostras, Eta esketze, orduan, jendiei, txintxarrak egiaka gaine esateue, gaur Ba. egun, 8 marruteko ume batek, 80 marruteko aitona baten baina azukre gehiago jandula, ja, honezkeo. Ez que danak daka azukria, zu airian ikusten dira azukriak hau Ja. Eta ez da posible, bai, egia esan nahiko gaitxki, nahiko osasuna, bai, larritzeko moko egora dakau. Egia da, a ber, leheno egia esan, txokolatea jate zenun, azukre hartzen zenun. O bizkotxo bat ogaileta bat azukre hartzen zenun. Baina guain, jata jamonde jortxo isua, eo zer gauza jaten naizenen azukre jaten naizea. Eta bimbo, eta bai, jo, ez Ba, dakit, bai, ni, bai. a ber, zagero nik esan ite, baina ni gero me encantan, azukre, txutxe, Eta orduan zein, bera, azkar garbitu gero hori hortzak. da, baina hori, hortza ondo garritzei dut, daria pasatzet, important. Orduan ba ondo dijoan ere bizia. Arlo hortan behintzat bai, bestetan dudoso, baina... Eta esaten dezuna, ibiltze zehala ambulategitan, alde batetik beste leku guztitan, Bai. zertan ibiltze zela, ze kontatzen edo? Ba, higienista bezala, guain adibidez aurdun dauden emakumiai garbiketak iten. Jo, gaina oin dela gutxi pasazitzaiten, kuriosua, ze txarlak emate joet. Aurdun dauden emakumiai irugarren, gaina asko modernizau da asuntua, osakidetzan, ez pentsa. Aurdun dauden emakumiai irugarren trimestrekuai, txarla emate jo, umia jaiota gero zein berdan, eta tal. Bai. Eta bueno, behin, hola, neska batei esplikau nire ondana, eta etorri gertura uzitzaiten da. Aizuzu, monologuak itituzu, ez? Bai da, aian ikusi nizun oin dela 2 urte, eta eke maja da gora usan, baria oso ondo nintzen nun. Eta bat txarlan, ba ez dakit, nerekin gora usan, esan nun, ke maja. Ez azkenean hori jendia, ez hau zet... Alde guztietan, tanetikan. Bai, eharra da hori. Bagea bi. Bai, bueno, bai, zure Bueno, hau txatzean. sartuko dut hemen, bale? Sartuko zuia, bale. Bizkotxo martxan jartzea. Igual, zein behar nun, koletao, igiak ero, ez que igia, ez? Bueno, lasai, gu etxeako egia lanian. Bale. Gio jatetxe baten egia lanian eta beste batzutako ordu bai. Ja. Azkazalak ondo tapauta, Ja, hile zeskalak, kriston luz. helduta. Bai, azpaldian izun eskalatzea, moste ditut azeskalak eskala guberra. Gazta hori ditu zupaetak kontra. Bestela azpaldi ez eta zer egin da. Bueno, lagunak, hemen txea egea. Inbiar detena da, bueno, guantxe jarriko du gero hori berotzen, krema prestatzeko, eta jarabere bai jarriko du martxan, baina lehen da bizi jungo gea irrikak gluten free. Argiteuko oso gintza, baina dana azukre naturalakin, eta irini gabe, gluten free, guazen ikastea. Kaixo Joseba, zer moduz, ni Ainara Basolo naiz, irrika gluten fritik. Gaurkoan, postre berezi bat egingo dugu, baina nire erara. Guazen prestatzera. Bueno, gaurkoan, cheesecake'a egingo dugu, gaztatarta, baina nire erara, veganoa eta gluten gabe. Osagaiak, hementxe dakau, tofua, agave siropea, datillak, intxaurrak, limoia, agar-agar, lebadura, kokolioa, almendra irina eta arroz esnea. Bueno, lehenengo elaborazioarekin hasiko gara eta lehenengo elaborazioa egiteko basea da. Base hau erabiliko dugu datillak, intxaurrak eta kokolioa. Dana txikituko deu eta base hori ipiniko deu moldean. Basea oso delikatua da, labeko papela ipini eta zintatxo bat ipintzen jako tartaren inguruan. Gero basea ipini erdian, zapaldu ondo eta krema egiten jarraituko dugu. Postrea oso famatu da, Grezian hasi izan oin dela 2000 urte baino lehenago. Eta, bueno, gaur egun munduan zehar oso famatu den postre tipiko bat da, gaztatarta. Baina, bueno, guk beste era batera egin deu eta veganoa sortu deu. Nik iten dut azukre gabe, datillakin eta ibilita. Krema egiteko erabiliko ditzugun osagaiak dia tofua, sirope agabea, arroz esnea, almendra agabea eta limoi raiatua.
Neri eta nere semeari zeliaka diagnostikatu zigutenean, etxean betidan ikustatu izan zaigu era osasungarrean jatea. Eta, aukera bat izan zen cheesecake vegano hau gluten gabe atartzea. Proteina duen gaztatarta, tofuarekin eginda. Tofua proteina bada, sojatik dator. Eta, beti ibiltzen gara saltza maltzan, eta, era osasungarri bat, proteina emateko eta gozatzeko. Eta agarra-agarra ere ibiliko deu. Agarra-agarra egiten dauena da, gelatina pixkat sortu eta horrek konpaktatu egiten dau. Hori krema guztiak turmiseti pasatu eta zutan ipiniko deu. Eta poliki-poliki, konsistentzia hartzen dauenean, moldera pasatuko dugu. Eta gero, hotzgailuan sartuko dugu, nik uste gau guztia hobe hotzgailuan egoten bada. Holan, hurrengo gunerako, tartak gertuak hau, mermelada pixkat ipini, eta listo. Joseba, hementxe gaurko gure errezeta, animatzen zaituztet egitera, eta, bakizue, hurrengoan beste bat, ondo izan, da hurrengora arte. Hau, Painara, mila esker, indezun gozo gintzagatik, hor dati jakin, da esti jakin, da polamentuakin, eharra. Etxura. Eskerrik asko, eta hurrenare, hemen nengo gea prest ikasteko. Gluten free eta osasuntxo iteko gozo gintza. Guk egitea esan hemen iten deuna esan duzun bezala, azukreak etxegiaka, aldu jan, baina gutxi, beti esaten dugu. Gozo gintza da gutxi gateko eta hastian behin da egun berezitan pasatu gabe. Bueno, ingo deuna da, guain jarabe martxan jarri, gaure berotu behar betu. Hemen ingo zuna da, hoi ja naztuta dakazu, ez da? Bai, baina, betire, errez eta guztu hain nintzen da. Hemen inbiarezuna da, limoian birrindura bota, bale? Birrindura honekin ateako jozu. Bale. Eta truko bada, txuila etzaigu gustatzen, zatik angeo amargo puntxo mateu. Eta inberdana da, eman eta birain. Eman eta birain. Bale? Bakarrikan kanpoko hartzeko. Venga, errexadan egetzen Venga, dago. oizule kontu. Horrea botako deu baita, betu, Gio ja irekiten jartzeko. Limoia eta ura. Que bueno. Eta gero jarreko dugu baita ere gurina, bale? Bai, Zeuzai goxua, Gintonik, bai. Gintonik usaila Bale, honetan, Maria, bale, esan jarra. dugu. Hoi bai hartu edera gutxitan. Azukria bezala. Baina ostiraletan, hoxe, neixoinka. Ostiralen batian, bale? Ostiralen batian. Bueno, ingo deuna da, hori jara bere martxan jarri. Eta, gauza gehiago kontatu berdi eskiazu. Bai, hombre, ni gauzazko azka kontatzeko beti. Jozo, ez dutuk, ez zurek izango. Bueno, limbo esan dezure bai... Martxan hoi da. da. Bigarren dugu denboraldia, ez da? Hori da. Oina, ondo esan dez, bale, oso. Hori bai. Oain da bigarren denboraldia eta, oain berrikuntzak izango ja, lehen ete bentzan ostegunetan, oain primeranen, egongoa ikusgai. Bale, oso bain plataforman. Hori da, nahez unian, azpertuta zauden zein momentutan ikusteko, limbok, primeranek hori da, kauna ez? Nahi dezunean, nahez un momentutan. Gauza politia daude gaina, primeranen. Eta zeto batuko dugu limbon bertan. Bada lehen nahi ikuskizuna, aurkezpena, gonbidatuak, kolaboratzaileak. Gonbidatuak, hoxe bakizu, jende artisteua, musikuak, ez dakit, gauza, jende... Bakizu, jende hau. Sí, con flow. Bai, hori. Zubezela. Ondo. Eta, hori ze izango, hastian behin o nola izatea? Bai, izango bueno, guain hor da astero- gazu txintxilika eta nahi esunia ikusteko, baina hastian behin grabatzezu hori, o zenba Bai, hori izango erretezu? hastian behin, eta gero baita ikuslia izan nahi dizuet, anima hau, eta etorri ikustea, ze azkenian, sare sozialak ez dazkazuenak, animo, lasai, nire amak ez daka, ulertzet, baina sare soziala dazkazuenok, ikusi, limbo jarraitu, eta publiko bezala, ze hori da politia, nik uste... Parte hartzea kae? Ikustea jutia da, kae. Nik uste hori dala jarrena. Gaur egun gauzak ikustia mobiletik, asko galtzeu, grasilla. Zu nire momentukoa. Nire monologo bat ikustezu mobilian o Instagramen o dana dalakoa, eta aurrez aurre. Xarma galdu iteu. Hombre, pilua, nire ez bai. Bizitza Bueno, bai. eta zure monologoak, nundik noa ibiltze zea, zer, nundak aso mendikan gutxira, nundik ibiliko zea? Ez dakit. Ez dakizu? Bueno, sare sozialetan, nun txintxilik atzezu? Hori, sare sozialetan Eta ez dakanantzako sare soziala? Zaila, bai. Vale, Azaltzaia después. ala bai galdetu, edo zer mehi, hola. Dakat, ez baki, nun baiten bak, ez dakite. Bueno, txintxilikatuko zutxa. Hainbeste gauzakin normala da. Legazpin egongo ez, egon naiz Legazpin. Ba, ez dakit, ez gauzazko, ez dakit. Eta zitezu, hor bakarrizketak dituzu. Bai. Zerren egiten dezu? Ze kontatzezu hor? Egile esan behar baizut, guionista oso txarra naiz. Ni gidoilari, dana ezin du izan pertsona batek. Zu prepatzezu dana? Bai.
Bueno, ni preparatzet, baina nire laguntzak. Osa, ezanet, hori, ez denen nintzanak, idoilari txarra naiz, baina oso bizi entretenidu dakat, lagun kuadreia oso jatorra dakat, xelebria. Eta bisat, histori hortan, hori kontatzet, gure lagunai da guri pasatzen eskigun gauzak, jendiai. Eta, zezke guionista... Adibidez, zerbait. Adibidez... Bala uste nahiko dakala. Ez, dizut, bai? Bai. Bitu, adibidez, aurrekoan lagun batek kontauzen kostan txiste txarra da, baina, bueno, ja errenun da, erretzia dakat. Baldakizu, kostan txarra da, bueno, en fin, gero kendu berbaizu kendu. Ez que honek eski, guztuak eski lagatzeitela. Bota. Baldakizu, veganuak ze ordutan afaltzeuen. Beranuan ez, invernuan bai. Ez que bi grazioso que ezin da, weón. A ver, bota berrio. Ze ordutan afaltzen duten veganuak, a ver, bota. Seitan. Seitan agate bera. Eston txarra, da. Ez que... Katxila, hori txoak ella izan bera. Bai, ez que ezin da, bi grazioso que ezin da, hablako igual. Bi, ez da posible. Ai, ama. Asmakizun bat badakan nahi badizu baita. Bitu, asmakizun bat, aber asmatzezun, Vale, bota. A ber, Igual, zea, bai, ajilla zea. Batzutan. Bueno, ondo moldatzen zea, ikusten gauzaz egiteko kapaza zea. Terren bat, ateatze bada, goizeko 10etan hori jotik. Eta beste tren bat ateatze bada, zestutik, goizeko 9:30. A ber, galdu naiz. Goizeko... A ber. Hori jotik trena, goizeko 10etan ateatze bada. Bai. Ta zestutik trena 9:30, ze trena jauko alenuo zumaira. Ba... Hori jotarra zautzan igual despista bitea... Zestu arra, no? A ber, zestuan ez da trenik! Zestuan ez da trenik! Osea, que hori jokua, por cojones, porque zestuan ez da Eta ordu nola hartzeu trena? Zestuan ez da trenik, gauza asko dazkau, baina etzakau. Hori da txistia. Enaizentea. Hori da, bueno... Harrapatu indiazu. Ona zan. Guani beste badakat, hau ez da bat ere erresa, baina konta bengo izo, ja asmakizunetan nahi gehala. Venga, a ver. Guani, ojo. Zu jutezea, derbente baso batea, Bai. eta baso erraldoi baten sartzezea, eta erre inda. Erreta dao, eta kiston erretak, eta erreta, pusketa erraldoi bat. Eta errementean erdian, dao, buzo bat, aletakin, bombonakin, dadana, tan erdian. Vale. Kiskalita. Nola saldu da? Behitxu bakit. Zuri nahi dalgokin junda igual. Jutean viaje horietako batea eta... Horra salduta, ez dakit. A ber, ez dakit. Nola saldu da, ez dakit. Karnabalak dia. Asmatu inberda. Karnabalak dia eta... Ez. Ez dakit. Zera, Ba, hidrio hau ona helikopterua izan, getaiko moiatik ura hartzen, eta bestia bugeatzen zion azpian, eta sakuakin harrapatu zion, eta han botasun. Bai, zikara, txarra. Baina ez tezue asmau. Bueno, naztu hau, naztu, Ez dakik etaian, igual beste numeten zion buzua, Ai, baina, ojo, Hau, botako dugu honea, irekiten hasi dala. Bai. Guain, botako dugu berri honea. Hori. Hori txarra, Bakat beste bat, Asmakizun desente askit, Baina, lako txele, zezana, eta berru, kubertu pixkat, pikardi hori. Hori izan, zuria, bueno... Nei beste asmakizun bat, Bota. Hone igueltak eman, vale? Ai, venga, dale, kapasa naiz, untakore. Gehioako, ez, baina, ikusteko. Aiako, baserrian. Vale, agotako limontxilua eta kanpoa. Aiako baserrian, tontorrian jartze batzu oiarra, Bai? ezkerreo eskubira eroiko arrautza. Aurrea. Ezkerreo eskubira. Oiarrak ez du arrautzi jartzen, maitxe. Hostia. Jake, mate. Yes! Ez da, hori lagun bate kontauzi. Ni uste xeita eta arrautza anuntzekan igual. Ba, ikusi, darak astere hori pentsatzen. Gizton txiste, bueno. Ez que txistia beti, daka, ze harrapatzeko, ez da? Ai, xebea. Hombre, beste lan. Bakat beste banik, Ba, bueno. Gazu kontatzia. Geta jarre daude, ozein da, oain kontan. Vale, behitu. Ez que zarautzeko hauek, a ver, bueno. Eiztari badao, eta... Otzo baten bila dihoa. Hartza barkatu. Hartza baten bila dihoa. Eta daoleku baten, geldikan, eta eskopetakin, eta astarnak ikuste ditu, hegoaldea 50 kilometro. Astarnan atzetik gutea, astarnan atzetik 50 kilometro, eta han ikusi duan egondala lotan, hemen egonda, hartza, kaka arrastan batei katxilama, pixatzea, kaka, ua, baina hemen dihun da. Eta beste 50 kilometro ekialdea jutea.
berriro 50 kilometro ekialdea, han astarnak, berriro lo indu hemen, katxiz lamar. Eta, jun, eta berriro, iparraldea beste 50 kilometro. Eta leku berdinan dao. Asidan leku berdinan. Vale. Ze koloretakoa da hartza? Ez dezu esan, ez dakit. Ez dakit. Bostu gozizula, Bota. Ba, nire bezala. Pista asko eman dizkizut. Bai, sempre jugaldu bai. 50 kilometro inbadu egoaldea. 50 ekialdea eta 50 gero iparrea eta leku berdinan balin badao. Ze koloretakoa da hartza? Ba, takit, marroia, txurilla, urdina. Danak esan da. Blanco, nire bezala. Ez dakit. Ez da mal. Oso, a ber. Txurilla. Nire bezala. Bestela, ipar poluan egon behar du. Bestela leku berdinan etzan egongo. Uretzea aldezu hori. Ez da ulertzen, ez da ulertu nahi. Otako itxasuan nio bili gara. Baina, ez baudet, blanko, nire bezala esan dut. Hortxe, hor jo. Hombre, 4 kolore, 3 kolore bakarri daude. Eta gaizki izan dezu. Bueno, launak, hementxe, kremare indeu. Ostutzen utziko deu, eta manga baten sartuko deu. Vale. Ai, ama, asmakizunekin. Bazka, beste asko baino ez dituko Baina kontako bain, ez kontau, jazta. Urrena beste gonbidatu bain dina. Ai, ama. Krema, listo. Jarabe, listo. Bizkotxo, listo. Beitu nola idan kolori hartzen. Seituan ateako deu, ostutzen utziko deu. Eta ingo deu bitarten beste reportai bat itea jungo. Hemen behotu nahi, hemen vuelta eta vuelta, Bai. Zehazki jungo gea, botxitoa, Vale. Bilbon dao, eta gozogintza bikaina iteue. Guazen ikastea. Oazen. Kaixo, Joseba eta konpainia. Zelan zaudete? Hemen gaude Bilboko Alde Zaharrean. Gaur etorri zarete botxito ezagutzera. Ongi etorri! Zatoz. Botxito urtarriaren 16an ireki egin zen, eta gure ubikazioa esan da oso ona da. Bilboko Alde Zaharrean gaude, zehazki Kaperagile kalean. Botxito izena dakizuenez, Bilbo, botxo izena esan du aspalditik, beraz horrezegatik botxito izena jarri genion eta opil guztiak botxito izenez ezagutzen ditugu. Gure berezitasuna Bilboko gozorik tradizionalenak dira, hau da, gurin opilak. Alde batetik, gurin opil tradizionalak ditugu, haundia eta txikia, eta beste aldetik animatu egin gara beste opil berezi batzuk sartzen. Adibidez, Dubai opila, daukadana mantekila nahaztuta pistatxo zapore batekin eta gainetik bebai pistatxo zatitxo batzuk. Guztira, 8 zapore ezberdin ditugu, eta horiek dira Dubai, esan dudan moduan lehen, gero cookies and cream, eta gero daukagu almendratua, lotus, kinder, eta urra, eta guztiak dara mate gurina nahaztuta zaporekin. Denda honetan, egunero ikaragarriak ditugu, eta hori oso albiste ona da guretzat, horrek esaten duelako gure lana oso ondo egiten dugula. Eta orain bai, heldu da momentua, eta ikusiko duzue nola egiten ditugun gure gurin opil famatuak. Bueno, hemen gaude, obradorean, da gaur 3 opil desberdin azalduko ditugu. Tradizionala, Dubai eta kinderra. Lehenengo, masa ateratzen dugu, gero zatitzen dugu, eta azkenik fermentazioa egin aurretik forma ematen diogu opilari. 18. mendean, Switchar opila etorri zen Bilbora, baina 20. mendera arte esen ekarri gaur egun ezagutzen dugun moduan. Gure reseta, betiko reseta da, baina gu gure sekretutxuak sartu dizkigu, baina hori ezin da esan. Fermentazio luze baten ondoren, arrautza ematen diogu brillo bat emoteko, azukrea gainetik botatzen dugu eta labera doa. Gure bezeroen top 3 lehenengo postuan tradizionala dago, 2. postuan Dubai eta 3. postuan kinderrezkoa. 5 edo 6 minutu ondoren aterako ditugu labetik eta osagaiak sartuko ditugu. Hasiko gara gure gurin opil tradizionalarekin. Dubai opilaren kasuan, pistatxo gurina sartzen diogu eta gainetik pistatxo topinak jartzen ditugu. Eta kinder opilaren kasuan, kinder gurina sartzen diogu barrutik eta txokolate urtua jartzen diogu eta kinder zatitxo bat gainean botatzen diogu.
Bale ba, Joseba, hemen dauzkagu gure opil famatuak. Nahi duzunean, hemen gaude, Botxiton, Bilbon. Agur! Aupa, bikote eta ora opilioiek. Ai, ama, egia esan ze gauza ona den, Bai. Hola, hiru ere eta, betiko ezautzen dugu, ona da, eta beste bioteke, daztatzeko irrekitan gelditu naiz. Bueno, horrela jarraitu goxatzen da goxatu arazten, denoi. Gurian jarraitzeko, hemen ikusi zuen bezala, bizkotxo atea zaigu, eia ostuta da, martxan jartzeko. Oso ona, ez da errez. Ez, puntxu-puntxuan atea dugu gaina. Nik azken hain unian dana, gero, ez da, erbein errezkeo, jazta. Moztuko dituzu bi horrelako, eta beste bi horrelako, bale? Gero esan duen bezala edalontzin sartzeko. Vale. Eta ingozuna da, aurrenengo azpin sartu, Txikilla. eta indeuna da hemen, krema limoiana bertan sartu, eta hau iragatzi eta hemen dakau jarabia. Vale. Bale? Venga. Orduan, behin txikilla barron sartezunian, Vale. gero ondo bustiko zu xamurra gelditzeko, bale? Vale. Venga, hoi zure kontu. Nahiko, nahiko traketx, eta nahiko ez dakit Ondo, bastardik hasi, gero bestela... A ber, hau bastar ez alda, ose. Bai, nahiko ondo. Nahiko. Bale, hemen inberretena da. Baina, Ez negainan bila juno izatik anotgailuan sartu. Bai, agur, lasai. Epentzen bada gero ez da ondo arrotzen, ez nijo, bueltan nator zeituan, Bai, lasai. Bueno, hain nire momentua izangoa, eta ikuste zuen bezala, ze ondo. Ez da teatzen, A ber, hemen bakatela. Hau nola teatzea? A ber, etxekoak. Hau etxekoa izango pasatze zaioela. Amito, jazta. Bale. Hey! Ezin hobe. Bueno, bete itenekan. Hau hemen sartukoet, sartukoet baitare. Bai. Azukria. Eta oain, ez dizuk Eta hemen izan, bestia, bota. bakarrizketetan abil, baina egia da bakarrizketetan ibiltzen naizela bakarrik, taldian, bi pertsona, aldanak. Eta adibidez oain, talde bat ez dakit, noiz sortu dugu, ez dakit, 2025ko azaroan sortu genuen. Bai. Bostok izeneko bakarrizketa taldetxo bat, geha. Vale. Mani, Manes, Astigarraga, Asier Galartza, Esti Kuriel, eta Jope. Ander Malbadi. Hoi da kuadrilla erra. Bai, Etzete batea aspertuko, ez da? Bueno, ez pentsa, gehiagitze. Ez que hor bost gehiagi da. Zein isiltzea, zein isildu behar du. Hemen bita kostatzen nahi zaigu bilen artean. Hoxe, guain ulertzet onduan zebestizuen bat jartzen. Zebestela, launtzaile batekin, ojo, ez que hola, Bueno, hau honea, ikusi zuen bezala hemen esnegaina eta azukria, eta hemen maskarponia, limoizuku pixka eta berrendura pixka eta botako jo. Bueno. Vale, hoi da, guain bire moztuta utzi. Eta hor ze kontatzen zuen, adibidez, horre bai bakoitzak bere bizipenak edo zerta saritzen zeaten. Bueno, ez, hor da ona nik uste azkenian... A ber, ezke bakoitza daga bere estilua. Nik uste Euskal Herri mailan, edo zintokitan, eta hori da politxa. Bueno, batzuk kopia baten kopia dia, eta nik uste politxa galazun horbera, bakoitzak bere personalidadia, bakoitzak bere humoria, bere gauzak. Osa, Ander Malbadi da ikuste zaio, simpatikoa, jatorra eta zoragarria, mutitxo hori ikustia. Oso bisila da. Esti Kurieleke azkenia bere bizipenak, bere gauzak, beharra da, Manes da koko, ez un koko. Ja, baina horreongoa gai batzuk esatezuna honek jokua emateit, o zuri zer gaiek emateizu joku gehiago adibidez. Nei gehien, a ber, da, ez da jokua, ez jokua, da, nei ze gustatzen zaiten hitzeit. Nei hitzeitien, ja, ziberba, nahi ninda eta nahi itzein. Eta sexua, bikote harremanak, gauza horiek, irutzez eski txeleberriak eta graziosuak eta kontatzeko. Eta emakume etxian gaudenak badakigu emakume izateatik, xelebrek eiazko daude. Eta paseitez eskigu burutik, ez ditugu esaten, eta batek ahots hori jartzia Eta hemenako zenun bakarrizketa txiki bat inola minutu batekoa, aunque zeo ze? Katxe altuak, handik. Ba? Hombre. Bueno, gaur emango izu gero, horietako postre bat emango izu. Katxe altua zekan handik, txikito. Hombre, hemen broma gutxi. Ai, bitu, ze ondo? Hau hain zein berdetor dian. Gio, aurrena bitxiki horiek ingoitugu boskortu. Bale, jota, hau bat... Gio jarriko deu, Venga, bota ingoeta. krema, berriro, bueno, krema limoiana, gio krema maskarponiana, eta gio berrize berdina ingo deu. Vale. Vale, orduan guain horrea pixkat, horren mandizut honekin. Ondo busti. Ja, bota ingar nun. Vale. Bueno, beste bat atea berde zure, bai, handi bat. Bai, beste bat atea berde. Bueno, atea beste bat alde zune. Venga, beste bat atako, Ondo moskortu, ondo bustita, zeatik xamurra bateko ondo berdu. Gero gehiagi. Eta hemen hain ez musa prestatzen dago, ez da arrotu ber guztiz, baizik eta geratu berdu, semi-montatua. Gehiagi arrotzen badeu, gelditzea geo moztu itea. Vale, orduan ez tezu kontatu behar. Ez tezu ezer esan behar. Zaber, baitxia, bestela kontatze bat, jendiatzit etorrik ikustea. Pixka, hola, 2 minutu tarde, o... Flipa, ez da petzatzea, gauka. Venga. Ez da petzaure. Egia da, azkena egon nintzen, oain, azkeniz estuarra naiz, Bai.
Baino, zoritxarrez, bueno, maite mindui naiz, eta zoze txarruki bertzun ere bikotiak. Eta txarra daka, bergarakoa dala. Eta bain bergaran bizi naiz. Eta izan zen kriston bakarrizketa polita eta bergarako jendia eta izu eskerrek eman egizkilo, etze. Seminarioa da toki bate, onda zaude seminarioan bergaran? Ez. Bergara herri erra da, nahi, herritu indit, Bergaran bai, baina seminarioan nahi zion. Ba, bergarako seminarioa. Eske, bi humor, hemen, gehiagi ziok. Izan bergarak kriston herri izan zala bergarakoa. Zegila da, segun ze publiko, segun ze herrita jute zean, gauzak asko aldatzeia. Ta nik hori pixat erabiltzet, Bai, hori notatzezu, herri bat, segun zerrekin... Herritik, publiko adina, nik adina gero eta... Broma desberdinak alditu zuen segun unon zauden, ez da? Bai, eta beste batzuei bromik justuko, ze batzuk etortzeia publiko, bakarrizketat ikustea, jarrera bat olaxe, aurrian muturra jarrita, ino hau, Ja. Xa prestutazun horrekin konbertzea, pixkat, Ja. ez dakit, bixi ze horrekin. Azkenian, ez dakit, gero gaztetxe batea jutezean, azkenian, bueno, nik uste politia dela Euskal Herriak hori daka, politia ez daudela leku handiak, txikiak, nik leku txikiak nahi ditut, eta bertati berta. Azkenian azkena Irunen, Irunen asko jute naiz. Irungo udaletxe egite ezan, musu bat, ze asko kontratatzaile. Eta eharri izan zen azkena inula impro show bat. Impro show? Bai, dela showa improvisau. Eta hori da, kriston ondo daka ateatzia, o kriston gaizki. Zazkenean dena improvisatzen naizea. Zu imagina plater bat zehose zukaldatzen da improvisatzen naizeala. Eta, ondo atazitza izun, ez da? Oso pozik, ezke beti, Irun egila da, Irungo jendia, gehienak emakumiak, etortzez eskit ikuste, ez dakitzea ba. Gizonak ez tegin besta animatzen. Gizonak kulturan, Karizketan, zerkitan, bai, falta zeate, nik ustet. Katxiz lamar, Bai, beti falta zeate, baina bueno, te zer pasatzen. Eta impro show nola da, zera, bertso txapelketa bezala? Nik jarriko zuen adibidez zuri, eta ingo zu minutu bateko impro show bat. Gauza da, impro show, nik enekien zertzan, ni baitz esan uze, dane animatzen naiz, da bakarrizketalari lagumatek izan zin bezala, Maria, zuk ez bezu impro show bat iten Euskal Herrian, aber zein atrabitzean nolako... Zerbait ditea. Aloloko juten, bai. Eta, politik izan zan, zepixat izan zan, etorri zian publikua, etorri nintzituen papela galdera batzuk, galdera batzuk zeuden eta publikoak egite zituen galdera horiek erantzun. Noiz emantzipatuko zean, nun gustatuko zitzaizun bizitzia, ze azkenian, bueno, Irungo udaletxiak ite ezun, eta zan, bueno, gazteri jaizuzen, gazteri programatik, eta azkenian behaien erantzuna jasotzen ditun, eta erantzun horien bitartez botatzen ditun fletxak, eta haunek idatzeko zuen, eta gero asmau biten nun, eta jendiare oso parte hartzailea zen, zazkenian hori asko eskartzea. Hemen Euskal Herrian geha lotzatiak, geha oso itxiak, eta gutezea hori punpairezen asko pasatzen zaigu. Punpairezen jendia ze publikoa etortzea aukera daka ikustea etortzeko, eta lehenengo sarrerak saltzeia atzeko filatik aurrea. Osa, lehenengo filan inorez da joten, klaro, jendiotea bildurtutan ikusten. Zer uste, ikastola dihoaztela, o, Bai, pixoat izatez, jo, lotzati xamarra geha ondikane. Zuet hori berko segunen baten, oze. Aber zara utza jute gehan. Gusto asko jugu nintzen, gusto asko. Aber zara utza jute gehan da... Ni hori bai, lehendabiziko filan jarriko nintzen, Aber ba, bai. Seguruna. Baina nizula gako asmakizunak eta kontatzen, Ez pentsa, nire protagonismo izango zan, da horre izango ziazuk. Ez utzi mesez, haintxarra kontatitu gaina. Bueno, bagoaz, Nik uste ja nahiko... Txiri bagoaz, Nik uste nahiko, ez? Zema tozageien eskanda, ja hemen ja dana elaboratuta dakau. Bai. Beitu, Nik pixka... Guain, inberretena da hemen. Que bueno. Guain, krema jarriko dugu. Vale. Billetan. Vale. Ondo. Hemen berrize krema. Baina hori zerrek, jaztu zen. Hau limoi krema. Vale, krema pastelera bezala, baina oso limoi zapore askokin. Eta gero hemen ingo duguna da, beitu. Wow. Guain, mascarpone krema bat izango bazan bezala. Amusa, esan dezu. Bai, hau izango litzateke, hor, limoizko krema jarri berren. Hau jarri, krematxo limoi gabe. Eta bizkotxo horrei botako behar nion kafetxo bat, tiramizuen godu, horregatik handa. Itz joko hori. Eta guen, hau jarriko dut txapela berriz, bitu, beira. Hola, errexo moskortukoa. Que bueno. Gero ez dakiz ez hartuko zaigun hemen. Baina zoze gehiago jarri berdi jogu nahi? Bai, berez beste baina. Neharra zekau. Igual erdi eta erdi jarriko jot. Nahiko! Erdi eta erdi. Guain horri berria moskortu. Venga, vale. Vale. Moskortu hain ez izaten, gu erabiltzen dugu hitz hori beti jarabe botatzen digun bizkotxoi moskortu izateko, leheno normalen beti barron pixkat, anixa, adibes tiramisuan, amareto likorria eramatu kafiana, kasu honetan moskorrau ez daka alkoholikan. Bueno, daka limontxelo pixkat. Horratik esate zaio moskortu, baina gila esan oso gozua da. Horratik esate zaio moskortu. Karo, moskortu pixkat, bai. Bale, ondo ziok, jaketia.
Eta, zeratik jartzen dira esan dezu leheno azkenengo filan? Zuka adibidez monologo egiten dezu nien, ze jendeakin interaktuatzen dezu? A ber... Kanpoa teara, pixkat lotzetan uste dituzu bertakoak, gotze. Ez que hori da. A ber, normalian ez dut eneiz ideia horrekin juten. Hau listo? Nik uste baietz, ez? Venga, Eneiz ideia horrekin juten, baina pixkat ditet ikusi, eta gero arrotu biten naiz, eta guztu bite zait jendia jadarra jotzia. Orduan pixkat bastante improvisatzet egunan arabera, eta... Bai, ez hori polita da. Eta gero jendia, bazion, parte hartzaile... Jo, batzu gero azarra bite zaizkit, o lotza bite ja, baina, bueno, aizu, ez kezanet... Bueno, baina horre daka bere xarma, ez da? Mozkortziak ez dik lotzek ematen, da holako gauza lotza emateie, bai, txekito, bale, jo. Baina, bueno, gero jendiak ondo hartzen nik ustet. Baina horre daka xarma, nik uste jendia gire hori gustatzen zaiola, ez? Momentuko txistiak eta zezuk etxian preparez un txisto batek grasilla daka, baina momentuko improvisaketa hortatik sortzeian gauzak. Ez dago behikan, ez dago behikan. Nahi ustez ez, egilez. Ostra, izu, kriston politia, Bai, bitu, guain horrei, gainar lehen horraiatzen abi, ebiliza, bueno, beste limoi hori ez dezu raiatuko, hau ja, marka dazkala, honekin botako jozu, eta ja, jarri deula, bi koloretan, saiatuko zea limoia botatzen, honen gainean raiatuta, eta beste erdian mentatxua garriko jo. Bale, venga. Aurki guaz, ekipuan. Zer? Bai, oso ondo ez dizut eman, barkau. Ostras! Baina, aizu, egia da, bakarrizketa, bueno, hain indarrazko hartzen nahi dira, Euskal Herri mailan, ez? Bakarrizketak eta asko entzutea, eta aizu postekoa da. Ze euskeraz humori egitea da, euskeraz bizigea, eta bizi nahi dugu, eta euskeraz humori egitea da, ez da? Zaizu iruditzen? Dudi gabe. Baina, ki hori etzaizu iruditzen guain gaur egun ez dakit, Danak ello kostatzeala, zeo zeitezun bakoitzen ematu norbaitei mina ematen nahi zehala, o izorratzen nahi zehala, o zuri hori baltzaizu eta zure agutetzea. A ber. Nahi zolako bi horri ja. Ez baina, ez egia da gaur egun, bai. Osa, gero jende asko gaude, gauza asko, toki bat itia zaiak, baina, bueno, ez dut uste... Nik uste bakarrizketa bat edo humoria, ezke humoriare oso personala da, gero jendia batzuk oso sensiblia dira. Oso, ez dakit, humoria da, eta inungo intentzio txarri gabeitean gauzak dira, eta nik uste pixka hori... Baina beti dago baten bat, bai zorratu ite jona, o mine ite jona, baina ordene bai jakin berda pixka barkamena eskatzen mine indio nahi, ez da? Bai, baina pixkate humori... Ez guazela zure kontrai, batzu pentsatzue batematen kontra, osea... Norbeak eparreitia, ez da, tokatzen zaizunian. Bai, motel, ez gala ingeiztuak, aber, ni pixa bana izan. Bai, no? Ezak dizu. Baina, intentzio honakin indakua. Zanaet, intentzio honakin eta pixkat, ez? Dudi gabe. Ningin gabe eta humoretik beti, ez da? Zer humorik ez bakau zingo dugu bizita hontan. Da euskeraz baita, ze euskera galtzen nahi dela emateko, nik ez da gizte pasatzean. Bergara ju naiz, hartu ez sorpresa txar bat bergaran. Zeratik han? Ni pentsatzen euskeraz gehiago itzaitezuela bergarakoak. Bai, Nahi zuen bergarako arnazgunia, derrepente. Bai, ze nahi bergarako jendeak euskeraz itzaitet nahi bai, baina gero behaien artean asko ez? Benetan? Bai, pixkat, takit, triste gau naiz. Jope. Bai, dazkenean ikustet gaur egune kontsumitze deuna ikustean ila dana dala erderazko, ez dakit, pena emateit horrek. Bueno, eta honeat ezkenen aldiz etorre zinen hemen ibilik inen nola ez dakit. Bai, tuerkeko. Un kaio ya. Bai. Zea, hola jarrita. Ulen pompa baino zertan abil. Obrak ikusten, ata. Etzen unik hasi ez da basikoa. Dala hola, sentadilla. Sentadilla gintzan, a ver, hori irakutsi berda zu pixkat, a ver. Pixkat, goatzen naizen. Gogoratzen za, etza gogoratzen. Azkenian tuerken... Goatzen naiz, baino... Etza gogoratzen, hola jarri gaiz. Movimentuan ez. Ez dakit zea izina... Ez dakit, bai, obretan oso insinuante. Hola, errekan behira, a ver, lupin papasatzea, no, Tankik! A ber, gogora hau, tuerkeko... Nola itezen sabeleko dantzata, Hori gaina askotan erabiltzet, batzutan normalian ez, komunean ondo juten eiz, baina batzutan kakaiten da ezinean abilenean, hori ere pasatzea batzutan. Eta hor, bai, ez, hor, tripakin zeaita ba, etola, pixkat, ateatzea, Puskarren bat ateatzea zaizu hori aizanen. Ez gero, komunea joteko eta hau, pixat estrainuta baldin manau, ez dakit, funtzionatzeit. Nik kaka soberan ditet ez da. Bai, niko bai, ez, pentsa, horreti naho mezela. A ber, eta hori, hor, bai. Ni guen kanpo diga. Gaizki. Aldetin kanpoaka, aldetin kanperdina, baina sartu berren kanpoaka. Baina hain naiz, tuerkekin segitzet, baina gilze hain naiz. Dala takoiakin. Eta nola da hori? Takoiakin dantzaitia, imagina, kriston gogorra, saio. Eta nuni bitzea gauza horiek egiten? Donostin, kontadore zen, talde politxak dakau. Bai, eta Madridare juten naiz, egon ez dakit aldan aldana.
Dana ite, torreatikan. Maria, oso ondo pasa deu. Bai. Postria egin deu. Jane, neka indala. Hementxe dakau. Ez. Bueno, ariketak itea, joan behar nahi. Hementxe dakau. Ez oso Limoizko polit. tiramisua, goxo-goxua, eta eskerrik asko zuei horrotatik, eta zu jarraitu puri-purin da gauza mordo bat iten da goxatzen. Bai, zeruko deu. Aio. Aio!